Gutizena. Ni Lorea naiz. Ara, espazio ontzi bat dator. Kaixo Lorea! Kaixo laguno! Hau Saturnino da! Kaixo Saturnino! Urte askotarako! Kaixo mutila! Joango gara eguzkia esploratzera? Bai! Oraintxe! Oni joango gara esploratzera? Bai! Ala! Hemen monstruo bat dago! Nor zara zu? Eguzkiko biztanle bat naiz. Gure planetara itzuli behar gara? Etorri nahi duzue gurekin? Bai! Gozen bat azortzi bat! Ara! Altzonaten kutsa! Zabalduko du! Bai! Ure zerera dago! Kaixo dago! Emango dizkiguzue! Altzoa! Ure horren buke! Banoskitorren! Eskerrik asko zuei ere! Jango ditugu! Bai! Ederrak benetan, Saturnon ez dago alamorik. And that's the end.